tengan en cuenta que encontrarán el idioma español en el canal número 2. Gaztelania bigarren kanalean eta ingelesa hirugarren kanalean. Hasiko gara. Bada. Culinary Cinema Saria, Premio Culinary Cinema, Culinary Cinema Award, para Mugaritz, sin pan ni postre. Mugaritz, sin pan ni postre filmarentzat. Paco Plaza, zuzendaria. Antes de nada, la foto, por favor. Nos colocamos para la foto. Sí, por favor. Hain mesedez. Galderari badago? Galderarik. Jon. Micro, por favor, sí, ahora mismo. Bai, mikrofono bat behar dugu. Oraintxe bertan. Kaixo. Nik galdetu nahi dizut. Kontuan izan da thriller eta beldurrezko filmen generoari lotutako zuzetari bazarela, orain gastronomiari buruz, Mugaritzi buruz, egin duzunez film hau. Generoari buruz galdetu nahi dizut ez dudanez filma ikusi. Ea momenturen batean ikus daiteke generoko keinuren bat, edo momenturen batean pentsatu zenuen, beldurrezko film batean sarzitekenik. Egia esan, egia da badagoela, keinu txiki bat, plano bat, non ikus daiteken sukaldari bat garunaren gantzori garbitzen, eta muntatzaileak erabaki zuen uztea, azkeneko muntaketan, uzteko errai horiek, ez, nire iraganari omenalditxo bat egiteko, baina ez berez dokumental bat da, eta islatzen da jatetxe bateko sorkuntza prozesua, ez dira beldur. ¿Alguna otra cuestión? Beste galderarik? No. Muchísimas gracias. Enhorabuena. Mila esker eta zorionak. Donostia Hiria Publikoaren saria, Premio del Público Ciudad de Donostia San Sebastián, City of Donostia San Sebastián Audience Award, para Enfanfad, The Marching Band, por todo lo alto. Zuekin, zuzendaria Emanuel Koko eta gidoikidea Irene Muskagi. First of all, we are going to take the picture. Please, if you set up yourselves there. Yes, please. You too. D'accord. Yes. Ok. Prendre la photo. Yeah, thank you. Maybe I can take you. Yeah. That's amazing. Thank you. Merci beaucoup. Eskerrik asko. Beste txalo bat, mesedez. Otro aplauso. Merci. ¿Alguna pregunta? ¿Alguna cuestión? Galderaren bat, badago? ¿Alguien quiere animarse? Inorra animatuko da? Excuse me. If you want to share something. Zerbait esan nahi baduzu, Je voulais dire que pour moi c'était le prix plus important. Niretzat, hau da, saririk garrantzitsuena. Nik egiten dudan filma ikuslei zuzentzen zaie. Eta ikuslek filmaren alde egiten dutenean, eta pertsonaia horietan, beren burua islatuta ikusten dutenean, unkitzen direnean, horrek esan nahi du,
lan ona egin dugula, film ona egin dugula. Eskerrik asko. Esperamos unos segundos. Pixka bat itxarongo dugu. No voy a volver a pediros que aplaudáis. Bueno, ez dizuet berriro eskatuko txalo egiteko, ¿Sí? Bai? Cuchabank. Muy bien. Cuchabank New Directors Saria, Premio Cuchabank New Directors, Cuchabank New Directors Award, Bagger Drama. Bagger Drama. Zuekin guztiekin, Pete Baumgartner zuzendaria. Txalo bero bat. Volvemos a recibirle con un fuerte aplauso. Txalo bero bat. Thank you. Any questions? Galderari badago? Would you like to share something? Zerbait esan nahi duzu? I'm just overwhelmed. Guztiz gaindituta nago, besterik gabe eskerrak eman nahi ditut, oso atsegina izan da, Suitzatik nator, eta Suitzan normalean ez ditugu emozioak erakusten, eta ona nator, eta denek hitz egiten dute, eta filmekiko maitasuna agertzen dute, hau guztia jaso eta etxera eramango dut, ea guztion bihotzetan geratzen zaigun. Merezita duzu, bai, zorionak. Horizontes Saria, Premio Horizontes, Horizontes Award, El Jockey, Kill the Jockey. Con todos ustedes, El Jockey, Kill the Jockey, zuekin guztiekin Nahuel Pérez Bizkaiat aktorea. ¿Alguna pregunta? Any questions? Galderari badago? Bai? Hola, buenas. Kaixo, lehenik eta behin zorionak izugarri gustatu zaidalako filma, eta galdetu nahi nizun, dagoeneko eman diezun berri, taldekidei, ea badute sariaren berri, lehenengo erreakzioak egon dira, dagoeneko? Bargauean jakin genuen, Ni naiz, bereziki bidali dutena saria jasotzeko, bai. Oso pozik, gaude, oso alai. Berriro errepikatuko dut, kontuan izan da zer testuinguru zail dugun Argentinan. Sari hauek badira, esan nahi irukoitzeko sariak, oso garrantzitsua dira. Esan duan bezala, edo bintzat horretan saiatu naiz lehen galako agertokian. Berrestan dutelako Argentinako zinemak biziri jarraitzen duela eta jarraitu behar dugula zinema egiten industria honek ere parte hartzen duelako ekonomian, ez da galerak ekartzen dituen industria bat. Eta badirudi gaur egun eskuin mutur horri, gobernuan dagoen horri kostatzen zaiola hori ulertzea, ez? Beraz, pozik gaude, oso pozik. Eta gogotxo Argentinara itzultzeko, asteazkenean edo ostegunean estreinatu genuenako,
astelehenean iragarri zelako, bazela Oskar eta Goietarako hautagai ofiziala, eta orain hau dugu, beraz, ea jendea joaten den zinemara, eta bat datorren, zinemaren festarekin, sarrera merke horiekin, espero dezagun, nolabaiteko festa egongo dela zinema nazionalean. Beste galderarik? Es gratis, aplaudamos. De verdad, zorionak. Bueno. Zorionak, eskerrik asko, gero arte. Argazki honenaren epaimaiaren saria, premio del jurado a la mejor fotografía. Jury Prize for Best Cinematography. Bound in Heaven. Bound in Heaven, zuekin guztiekin, zuzendaria, Huo Xin eta Nini, Xiao Yo eta Liao Fan antzesleak. Oso ondo galderarik, alguna pregunta? Sí. Sí. Do you have your translation device? Okay, perfect. Vale. Buenas, yo quería, felicitar, por supuesto, la fotografía es una... Zorionak, argazkia benetan gustatu zailako film honetan, eta galdetu nahi dut hain zuzen, ea azaldu dezaken zer nolako lana egin duen argazki zuzendariarekin. Bera ez dagoenez, nolako izan den zuzendariaren eta argazki zuzendariaren arteko harreman hori, lan hori, zaila izan alda bideratzea, zoragarria izan delako. Eskerrik asko. 他想先夸奖你们这个摄影的部分是他最喜欢的，另外他想知道导演跟摄影师的合作是怎么样的一个模式。我跟他的合作其实是建立在一个非常信任的基础上，因为他是一个非常出色的摄影师，非常有才华，而且人也很有趣。在我们拍摄之前，我们看了大量的电影，但是真到他拍摄的时候，他还是完全有他自我的个人风格在这个电影里呈现。因为我原来是个编剧。 所以在影像的转化方面，其实我非常依赖他，他给了我很大的帮助。Desde un principio, lo que he hecho ha sido confiar plenamente. Hasieratik egin dudana izan da erabateko konfiantza izan, ni gidoilaria naiz eta gidoilari izatetik zuzendari izatera. Jauzi hori egin dudanean konfiantza osoa eman diot eta entzun egin diot, aholku guztiak entzun nizkion. Eskarmentu handiko, kamera gizona da, ideia ugari ditu eta oso nortasun berezia. Beste galderarik? Zorionak eta eskerrik asko. Gidoi honenaren epaimaiaren saria, premio del jurado al mejor guión, Jury Prize for Best Screenplay, eta taldeko interpretazio honenaren zilarrezko maskorra, Concha de Plata, la mejor interpretación de reparto, Silver Shell for Best Supporting Performance, Canfian Loton. Pierre Lotan. Como sabes bien español, aquí la foto, por favor. Con los premios, los premios. Yeah. Give me if you want the translation device. Yes, but
It's not the same movie, it's right. Could you headphone? Yes, headphone. Yeah, but take it for the pictures, yeah? Thank you. It's white. ¿Necesitáis que se gire un poquito? Bai, beste hartuko baduzu, mesedez? ¿Queréis con ambos? Yeah? With both of them? Bai, orain biekin, bai, bizariekin, mesedez. Merci beaucoup. Galderarik? Any questions? Yeah? Anne, Mercedes? Channel 4. Yeah? Channel 3, it was in Japan. Number 4. 4. Je peux parler français ou English? Well, félicitations. Bonsoir, Alessandro Bizzotto. Bai, frantsesez hitz egingo dut. Alessandro Bizzotto, Italiatik. Zorionak, nire film gogokonetako bat zelako. Uste dut François Ozonek esan duela film hau ederra eta unkigarria zela. Eta zuri buruz esan duzu zarela, pertsona, aktore bikaina pertsonaia hau egiteko. Eta badu ere ukitu arriskutsu bat, zure pertsonaia, baina niretzait alakorik iruditu. Bueno, nik badut planta hau, baina ez naiz hain gaiztoa, ni berez oso bakezalea naiz. Eta ez naiz hasiko, esaten oso ederra eta gainera nolabaiteko zirrara eragiten duen gizona naizela, ez da zer esan dezaket. François Ozonek arrazoi duela, besterik ez dut erantziko. Je répondrai vraiment à la question de tout à l'heure. Bai, gero erantzungo dizut, bai, gero aztu zaidalako galdera, txorakeriak esaten ditut eta aztu egiten ditut galderak. Preguntar si en el rodaje Galdetu nahi dizut, ea filmatzeko unean bizitu duzun, benetan divertigarri izan den momentoren bat, zein orointzen duzu, eskerrik asko. Alors, lequel? Parce qu'il y a un tournage, il y a un tournage, Ba... il est censuré, et du coup, vous parlez pour quel tournage, exactement? Ze filmaketa zari zara? Bietatik zeineta zari zara? Ou Quand vient l'automne. Le film de Ozon, un moment drôle. Ea, momentu divertigarriren bat, denbora osoan pasatu genuen ongi. François Ozonen zuzentzeko modua divertigarria izan daiteke batzuetan, besteetan oso zorrotza da. Ez da denbora guztian divertigarria, baina ez dakit nola adierazi. Zer esan dezaket? Un tournage de François Ozon, c'est un spectacle pendant 2 mois, du coup c'est un peu drôle tout le temps. Ozonen filmaketa bat, bada bere horretan emanaldi bat bezala, beti interesgarria eta divertigarria. Okay. Thank you. Thank you.
Interpretazio nagusi honenaren zilarrezko maskorra. Concha de Plata, la mejor interpretación protagonista. Silver Shell for the best leading performance. Los Destellos, Glimmers. Los Destellos, Glimmers zuekin guztiekin, Patricia López, aktorea. Bai? Galderarik? Any questions? Alguna pregunta? Sí, dos. Bai, bi badaude? Kaixo, Patricia, lehenik eta behin zorionak sariagatik. Nik galdetu nahi dizut. Urte honetan, egon zera Pilar Palomeronen filmean, baina baita ere Nina bezala beste film batean. Eta galdetu nahi dizut, zer nolako esperientzia duzun ikusita lanean ari zarela gaur egun Espainiaren zuzendari berri garrantzitsuenekin lan egiten, sekulako gozamena izaten ari da. Eta ez zuzen ere horri buruz hitz egiten ari ginen, ez? Pilar Palomerorekin, Ninarekin eta 20.000 espezies de abejas filmarekin. Hiru kasuetan zuzendariak lagunak izan dira, emakume talentu handiko emakumeak, eta hiruekin ere gozatu egiten duzu lan eginez, bakoitza bere begirada propioa du, lanari dagokionez, baina hirurak ere badira lotura asko lantzen duten zuzendariak, pertsonaien arteko harremanak, eta ez dute ideia bat ezartzen, ez dute modu bat ezartzen, ikertzen dute. Beraz, horri dagokionez, norbere sentsibilitatearekin oso modu berezian lan egiten dute, eta gozamena da horrela lan egin ahal izatea, horrelako zuzendari batekin. Hiru kasuetan lagunekin lan egin dut, ez? Eta hori bada, sinatzeko moduko zerbait, ez? Gauza beti horrela izan daitezen opari bat. Gracias, eskerrik asko. Allí, por favor. Bada beste galdera bat, Altsaskoa bai. Sí, en el discurso de agradecimiento has hablado de... Esker honeko diskurtsoan, aipatu duzunola filmak finitutasun horri buruz hitz egiten duen, eta bizirik egotaren sentimendu horretaz, hemen egotaren sentimendu horretaz. Horri buruz galdetu nahi dizut. Lehen begiradan oso gai gogorra jorratzen den film batean nola transmititu, nola komunikatu bizitzeko poz hori. Esango nuke arduraduna batez ere Pilar Palomero izan dela. Eta hori hala izan dela bere esperientzia propiotik abiatuta. Oso ongi ezagutzen duen zerbaiten berri ematen digu. Berak bizitu duenez eta berak akonpainatu duenez, bideo hori egin duen pertsona oso maite bat, berak sentitu zuen eguzkia beste modu batera, eguzkiaren epeltasuna zalen beste modu batera. Bere sentsibilitate propioa da, Pilarrena. Berazuk hori jasotzeko sentsore baldin badituzu, agian ez zara gai izan hori transmititzeko, baina bera bada oso narratzaile ona, nire iritziz, oso narratzaile zinematografiko ona, eta iruditzen zait, eta ez dakite, baina iruditzen zait, hain zuzen ere neurriekin asmatzen duela. Benetan miresten dut horregatik lehen aldiz filma ikusi nuenean, bigarrenean berretsi nuen muntatzeko orduan ere, Sofi muntatzailearekin ikusita zer hautaketa egin zituen, ez? Benetan miresmen handia diot, bazuelako beharradina material sufrimendu hori gehiago erakusteko, min hori erakusteko, familia horren barruan, baina berak hartu dituen erabakietan ez dago
exhibitze hori ez da, erakusten dizu, baina ez du exhibitzen. Eta ez da erraza oreka hori aurkitzea hotz geratzaren eta gilegikeria baten artean. Baina bere poetika, bere poesia, sentsibilitate horretatik datorkionez, berak bizitzan horrelakoa duenez, ikusten duzu berak zer jasotzen duen esaten dizu, kontatuko dizu, norbait hildela, baina ez dizu hildakoa erakutsiko, edo ez dizkizu erakutsiko zenidan negarrez, ikusiko dituzu zain korridorean, kremaiera baten zarata, nor kontatzen dizkizu gauzak horrela egunerokotasunean horrelako sentsibilitatea duen pertsona batek, egunerokotasunean ere ñabardura txiki horiek jasotzen dituenak, ez oso zehatza dira eta horregatik dira ainegiatiak. Azkeneko galderan. Patricia, zorionak. Bueno, konta edazu bakarrik, non utzi duzu zilarrezko maskorra eta zelan sentitzen zaren sokean jarraitzen duzu edo konta edazu? Ea jarraitzen naizen? Sokean jarraitzen duzu. Sokean. Bai, bueno, urduritasun pila izan dut, eskeni oso urduri jartzen naiz hitzein behar dudanean. Hemen ez hainbeste, baina saria hartzerakoan, hitz egiterakoan oso urduri jartzen naiz. Urduri nago, bai. Zilarrezko kontxa kendu diate, uste dut hotelera eraman duten, baina, bueno, hemen daukat, orain nago, bai, urduri emozionatuta, eta oroitzen naiz pilo bat nire kidetaz, eta, bueno, sobre todo de Pilar Palomero. Pilar Palomero egon behar zen erekin eskutik hartuta, ze kasu hontan, benetan pertsona hau bion artean egin dugu, bion artean, bere eskutik joan naiz bide guztian, konfidantza guztiarekin, eta bere lan egiteko era eta bere dezizioak egin dute pertsona hau nerekin. Orduan, hemen egon behar zen, hemen dago Pilar Palomero nerekin. Mila esker. Mila esker zuri eta zorionak. Eskerrik asko. Mila esker, txalo gero galdera nintzat. Zuzendari honenaren zilarrezko maskorra ex aequo. Concha de Plata, la mejor dirección ex aequo. Silver Shell for Best Director ex aequo. El Llanto. Con todos ustedes. El Llanto, zokin guztiekin, Pedro Martín Calero, zuzendaria. Sí, gracias. Sí, lo tenemos muy bien. Bai, prest? Galderari badago? Galderarik. Primera fila. Bai, lehen hilaran. Hola, felicidades. Yo tengo curiosidad. Zorionak, nik jakimina dut, filma ikusten ari nintzela, zure lehen filma denez, jakimina nuen. Zer nolako lan egiten duzun, efektu berezekin zaila izan zen edo nolako izan zen? Oso zaila izan zen. Eraikina bi lekutan erreplikatu behar izan genuelako, eta horregatik dekoratua, eraikuntza eta ikusizko efektuak erabiltzen genituen, barnealdea bitan banatzen genuen, sekulako lan egin genuen, oso zaila izan zen, baina La Mediako Ketxuk oso lan bikaina egin zuen, digitalki, egin ezin ziren gauzak ere egin ditu, eta lortu duela, esango nuke beste galderari badago? Hola, buenas. Primero de todo, felicidades por el premio. Zorionak, sariarengatik. Galdetu nahi dizut, zer da zuretzat generoko film bat, hain zinemaldi garrantzitsu batean sartu delako. Sitges edo beldurrezko filmen zirkuitu horretan, proiektatu arren, nitxoko film bat, rompa un poco, salga de ese nicho. Nicho horretatik ateratzea, zer iruditzen zaizu? Validación brutal, para mí. Bueno, esango nuke izan dela validazio handi bat niretzat eta generarentzat, iruditzen zait helduarora iristen ari dela,
Jende gero eta prestigiotsuagoa, saiatzen dela zerbait egiten genero horretan, eta espero dut bilakaera horrek jarraitza. Eskerrik asko eta zorionak. Zuzendari honenaren zilarrezko maskorra exequo, Concha de Plata la mejor dirección, exequo, Silver Shell for Best Director, exequo, On Falling. On Falling, zuekin guztiekin, zuzendaria Laura Carreira. Ondo, galderarik, any questions? Lehenengo filan mesedez? Hola. Itxoin pixka. Vale. Wait a little bit, please. Let's try it. It's off. Okay. Sí, vale. Yo quería preguntar... Bai, nik galdetu nahi dizut, ea baloratu dezakezun zure filma, lehen filma, El Llantok, Costa Gabras, Mike Lee, eta barrekin batera, sariak jaso dituelako izen handiekin batera. Nola baloratzen duzu hori, zorionak? Nik benetan uste nuen ez nuela bateria aukerarik. Film honekin pentsatzen agian aukera izango nuela beste bat egiteko, ez beraz ikusi nuenean zeintzu ziren beste zuzendariak esanon, bueno, ez dugu inolako aukerarik, baina ez zen ala izan. Eta banago benetan harrituta eta hori bat da niretzat. Privilegio handia da saria hau jasotzea, eta ez da nire lanagatik, zuzendaria ez delako inor bakarrik, beste guztien lanagabe, talde oso handi batek egiten du lana, denek, langileek, produktorek, jende asko dago lanean, eta saria hau ez zen posible izango, beraien eskuzabaltasun eta lan hori gabe. Eskerrik asko. Hi and congratulations on the prize. Kaixo, zorionak, sariaren gatik. Filma ikusten, harritu ninduen ikustea zenbat xehetasun erakutsi dituzun. Eta galdetu nahi dizut, ea nondik atera dituzun xehetasun horiek, zure esperientziatik, lagunek edo beste ezagunek egindako lekukotzetatik, zorionak. Bueno, horien guztien nasketa bat izan zen, Eskozian eman nituen lehenengo urteetan, dola 12 urte, joan bainintzen bertara bizitzea, Portugal darra naiz berez, horrek aldatu zidan munduari begiratzeko modua eta filmera iritsi arte horrelako gauzatxoa biltzen joan naiz, baina baita ere elkarrezketak izan ditut, lan hori bera egiten duten hainbat eta hainbat pertsonekin, eta jendeak oso eskuzabaltasun handiz kontatu zizkidan bere gauza, bere bizitza, bere ikuspegia, eta xehetasun horiei guztiei esker film hori egin ahal izan dut horrela, ez? Eta iruditzen zait xehetasun horiengatik filma hobea dela. Any more questions? No? Beste galderarik? Okay. Ahora, quería preguntarte porque en el discurso has dicho... Bai, galdetu nahi nizun zure hitzaldian esan duzulako arreta jarri behar dela ez hainbeste mozkinetan. Ez dakit hori posible den, zu edo Pedro Martín Calero, zuzendari berri horiek, ideia hori duzuen zuen ibilbiderako. Eskerrik asko. Nik uste nire belaunaldian nolabait ari garela ilusio hori
hori kentzen, ez da, ez dugu sinesten hau autoerregulatuko denik, ez da. Beraz, espero dut baietz aurkituko ditugula, bizitzeko beste modu batzuk, iruditzen zehalako gauzako beto egin ditzakegula, eta film honek asko irakatsi dit, filmak ekintza kolektiboak dira, elkarrekin gauza oso konplexuak egin ditzakegu, eta ez dugu beldurrak ibili behar, eta iruditzen zait, badagoela, itxaropena sor dezakegun munduari dagokionez. Eskerrik asko eta zorionak. Txalo bero bat. Eta film honenaren urrezko maskorra, Concha de Oro a la mejor película, Golden Shell for Best Film, Tardes de Soledad. Tardes de Soledad, zuekin guztiekin, Albert Serra zuzendaria. Preguntas, veo que... Galderak, bai, badaude ez, han aurkitu dut bat. Tu primero. Bai, zoaz. Kaixo, Gabon, zorionak, Albert? Sí. Cuando plantea proyectos como este... Hau bezalako proiektuak proposatzen dituzunean, eragiten duten kontrobertsia dela eta, ingurukoek filmatzeko orduan kontra esaten dituzte zure ideiak edo esaten dizute lagune bezala, egia handiarekin filmatu duzu. Bueno, normalean parte hartzen dute kontra esan hori agertzeko filmatzeko orduan, hausaz gauza asko gertatzen dira, azkar joan behar gara, jarraitu behar ditugu, eta orduan ez duzu pentsatzeko denbora asko, ez? Eta hiek are gutxiago zati teknikoa oso konplexua zelako, eta ez zegoen ezer zalantzan jartzeko denborarik ere, ez? Filmatu nahi genuen, eta gero muntatzeko orduan bai, horren gauzak aldatu egiten dira, irudi honenak, interesgarrienak, misteriotsuenak aukeratzen dituzu. Batzuetan, umore puntua sartzen duzu, puntu arinago bat, atmosferak nahazten ditugu, film aliketa aberatsena eta interesgarriena eskaini izateko eta klixeetatik urruntzeko. Iruditzen zait aurreko nire filmografia ere norabide horretan joan dela, eta beti saiatzen gara horretan, ez da, elementu asko esageratu egiten ditugu, hain zuzen ere kasu honetan saiesteko klixe hori oso esageratua direlako. Eskerrik asko, bai? Ondoan? Bueno, en primer lugar, felicidades por su gran película. Zorionak, zure film handi honengatik. Eta galdetu nahi dizut, ea sari hau jaso duzulako, espero duzun, eztabaida berria sortza eta Euromakiaren eta zinemaren arteko harreman horri buruz, eta etorkizunera begira aldaketarik espero duzun. Ez dakit, ez da nire gaia nire filma da. Ez dakit, aurreko kasuetan ere gainditu ditut, ez da, beraz, ez hain erraza, esaten ziaten, eske filma da, esaten egitzuzuk, egintzuk, kexari baduzu. Beraz, askotan gauzak badira zailagoak edo lan handia eskatzen dutenak. 7-8 hilabete eman ditugu, 7 egun astean muntaketa lanetan. Ea nork egiten duen. Azkeneko galdera. Hola, enhorabuena por el premio. Kaixo, zorionak sariarengatik. Una de las frases más celebradas de tu película. Zure filmeko esaldi ezagunetako bat, behin eta berriz esaten du, ole tus huevos, ole tus cojones, lagun batek esaten dio, ez? Eta jakin nahiko nuke ea zure lagun artean ere esaldi hori esan duzuen momenturen batean.
Ba, ia da galdera bera, ez? Ba, ez dakit. Guretzat, hau bazen geruza txiki horietako bat, humorarena, oso nabarmen geratu dena kasu honetan, ez? Film batek eduki ditzakelako, tonu desberdinak, eta oso serio ardezakezu, eta oso trascendentea izan, eta ikuspegi visualetik eta tematikotik gauzak oso serio hartu, baina horrek ez du esan nahi, ezin duzuni beste geruzaren bat izan, eta momentoren batean humore pixka bat, edo ironia pixka bat, edo arintasun pixka bat jarri. Askotan filmak ez duelako serio hartzen bere burua, eta bezin da salbuespen bat izan, bestela bizitza oso aspergarria litzatekelako. Eta gero hartzen duzu, aurkitzen duzu horrelako jendea, ez? Filmak oso serio egiten dituena, bere burua oso serio hartzen dituena, eta esaten duzu, ba, etzen hainbesterako, eta edukia ere etzen serio hartzeko modukoa. Gracias, enhorabuena y un fuerte. Eskerrik asko eta txalo bero bat. Gracias. Gracias. Eta eskerrik asko baita zuei ere, egun guzti hauetan egin duzuen lan bikainarengatik. Muchísimas gracias también a todos ustedes por el gran trabajo que hacen diariamente a lo largo de todo el Zinemaldia. Thank you for the work you do and you have done throughout Zinemaldia. Hurrengo urtera arte, mila esker.